Bueno, nik uste dut mugimendurik ez dala eman, hain zuzen ere, Espainiak ez duelako nahi izan. Zehazki PP-ek izan nahi ez duelako, ez? Eta horrekin batera Frantzia dator atzetik. Balzen mugimenduak oso garbi erakutsi du noren atzetik, edo nor daukan atzetik, ez da? Eta noren aginduak betetzen dituen. Zer, gai honetan, ez da? Eta nik uste dut ezitura hori da, la PP ez da mugituko. PP ez da mugituko eta momentu honetan lehen etzan mugitzen kezka baino gehiago zeuzkalako eta pentsatzen zuelako agian bide polizialeekin auzia konponzitekela. Baino guain nik uste PP beste tesitura batean dagoela eta da aurreko hauteskundetan gertatutakoa ezin duela irentzi, ez duela irentzi eta ezin duela irentzi, ezta? Eta orduan hori auzi nahi du. Alegia, gaur egun Euskal Herriko parte honetan daukagun argazki politikoa utzi nahi du eta hori austeko ari da erabiltzen hain zuen ere inmobilismo hori. Badaki horrek kontraesana sor ditzakela, denbora beralde daukala eta ez du urratsik emango. Baina nik uste EH Bildu eta oro har Euskal Herriak hipotesi horrekin jokatu behar duela, alegia. Ezin dugula ibili pentsatuz noizbait mugituko direnik, ez dira mugituko. Ez dira mugituko momentu honetan hausi nahi dutelako dela. Legi argazki hori hausi nahi dute. Eta orduan nik uste dut, ez to jakin behar dela mugitzen hipotezi horren barruan. Ez dira mugituko, beraz lana guk egin beharko dugu. Ez dakit nola, baina lana guk egin beharko dugu.